Bizitzen ari garen egoerak askotan ekartzen digu gogora 1918ko gripea. Ura bezala, hau ere arnas aparatuko gaixotasun bada, birus batek eragindakoa eta mundu osoan zabaldu da. 1918ko gripea lehenengo mundu gerrari lotuta gertatu zen. Gosea eta pobrezia mundu osoan zabaldu ziren eta pilaketa eta higiene falta ez ziren bakarrikan tropen artean gertatzen. Populazio orokorrari eragiten zioten. Soldaduek lurralde batetik bestera eramaten zuten gaitza. Gaur egun ez gaude mundu gerra batean, baina mugikortasuna ikaragarria da. Lanagatik ez bada, aisialdiagatik edo bestela jatorrizko lurraldean baino aukera hobeak topatzeko mugitzen gara leku batetik bestera. Jende pilaketak ere badira gaur egungo kontua eta ez bakarrik aukera gutxien daukaten pertsonen artean, baizik eta hirietan bizi garenez, leku batetik bestera mugitzeko garraio publikoa erabiltzen dugu gehienetan bata bestearen gainean eta aireztapen eskasarekin. Globalizazioak, neoliberalismoaren orokortzeak eta 2008ko krisiak utzitako arrastoak ekarri dute azkenean gizarte desberdintasunak areagotzea eta naturari egiten zaion kaltea gero eta handiagoa izatea. Horrek guztiak laguntzen du animalietako patogenoek salto egitea pertsonetara. Aldi berean jaisten joan da inbertsio publikoa osasunean eta zerbitzu sozialetan, eta horre guztiak ekarri du 1918an bezala ez edukitzea baliabide nahikorik ondo erantzuteko krisi honi. Desberdintasunak ugari, baina bi nabarmentzekotan hauexek. Lehenengoa, hark bereziki eragin ziela gazte helduei eta honek berriz nagusienei. Eta bigarrena, oraingoan berehala lortu dela txertoa. Ikusteko dago horrek nola eragingo dion pandemiaren bilakaerari eta azkenean antza edo desberdintasuna handiagoa izango dun 1918ko gripearekin.